Vale, kortasetosa arrankatzeko, lehenik eta behin depositoan gasolina daukan edo ez, bestela bota egiten digu, ondo nahastuta. Eta behin ere ez, behotuta egoten da, horretik handa deposito aparte, ze gasolina oso inflamablea da, edo zinbetasunakin su hartu dezake. Orduan, kontuz, con destreza edo onbutuakin, bota egiten diogu. Ez da komeni goraino betetzea, ze tarte txiki bat behar izaten du. Vale, hau, itxi ondo, eta beroa dagoen lekutan, depositua hartze baldin badu eta pixkatola zimurtu eta izte baldin badu hobeto. Ze berotu egiten da beti eta puztu egiten da. Eta gero ziprezina bota dezake irikitzeko garaia. Hau berdin, ondo izten dugu. Nahastu, lehenoko olioa fondan baldin badu ere, pixka mugitu. Eta baina arrankatzeko horizontaldean jartzen dugu, horizontaldean da ona, vertikalean jartzen dugu, haizea irikitzeko, eta martxa ematen digu. Eta bain itxi. Segurtasunak, eskua beti, goia zapaldua, eta hau da fijo dukitzeko, ez dekomendatzen, hola lanen hauzea. Hola ez dekomendatzen honi eman da itxa. Eta gero, daukagu, hemengoa, posizioak, mutualizateko, nola moztu nahi dugu. Normalean iten da betikan gorak. Gelditzeko gero, honi ematen diogu. Eta listo, ez daka besterikan. Eskua beti hemen, bestea hor, eta bain ere hor, edo martxan utzita kontuz zerbait harrapatu gabe.